Argiaren semeta egunaren oinordeko. Abia gaitezen denok jaunaren gana goizean. Usatu ditu goiz albak gure baitako ilunak, eta pozaldi betea sortu digu bihotzean. Aintzaren aita jainkoak argi ditzala goiz argiz, zure begion izalak ikusaraziz bidea. Azken orduan dezagun seme nagusia baitan, eskuratu gurezako utzi zuen ondarea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. San Pedro Apostoluaren gotzai aulkiaren festa ospatzen dugu gaur. San Pedro Apostoluaren katedraren festa. Gaur gogoan dugu beraz, aita zaindua eta bere alde otoitz egiten dugu. Eta apaltasunez presta gaitezen beraz, Eukaristia ospatzeko jangoikoari barkamena eskatuz. Jesus jauna, Pedro damutuari barkamena eskaini zeniona, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, lapurronari paradizu agindu zeniona, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, pekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eta gorez dezagun jangoiko aintza otoiztuz, aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain haundita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatu bazu, gorezpen zuri, auspezagur, eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna zeme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren zeme, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik zantua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, Pedro Apostoluaren fede aitormenaren arkaitz gainean finkatu gaituzu. Ez gaitzala kolokan jarri inolako nahazmenduk, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pedro apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, zuen arteko arduradunei nik haiek bezala arduradun eta Kristoren sufrimenduen testigu eta gero agertuko den aintzan partaide naizen honek, arren eskatzen dizuet. Larra ezazue jainkoak zuen esku jarri duen hartaldea. Zaindu, ez gogoz kontra, gogo honez baizik. Jainkoak nahi bezala. Ez irabazi zikinari begira, bio zabaltasunez baizik.
ez zaintzeko egokitu zaizkizuenen gain agintea ezarriz, hartaldearen eredu izanez baizik. Horrela, artzain nagusia agertzean, inoiz simelduko ez den aintzazko koroa jasoko duzue. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jauna dut artzain, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut Artzain, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut artzain, ez naiz ezeren beharrean. Larregurietan etzan arazten nau, urbazter lasaira eramaten, eta indarrak dizkit berritzen. Bide segurutik narama, bere izenari ohore eginez. Jauna dut artzain, ez naiz ezeren beharrean. Ibar beltz ilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur. Zu nirekin bai zaude, zure artzain makilak lasaitzen nau. Jauna dut artzain, ez naiz ezeren beharrean. Maia atontzen didazu, etzaien begibistan. Olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dut edontzia. Jauna dut artzain, ez naiz ezeren beharrean. Zoriona eta maitasuna ditut lagun, bizitzako egun guztietan. Eta jaunaren etxean biziko naiz, amaigabeko egunetan. Jauna dut artzain, ez naiz ezeren beharrean. Aleluya. Aleluya, aleluya. Zu Pedro zara, arkaitza. Arkaitz horren gainean eraikiko dut nik neure eliza, eta erioaren indarrak ez zaizkio nagusituko. Aleluya, aleluya, aleluya. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zure jauna. Aldi hartan, Jesusek Filiporen Zesareara iritsi zenean, galdera hau egin zien ikasleei. Gizonaren semea nor dela dio jendeak? Haiek erantzun, batzuek Joan bataiatzailea dela, beste batzuek Elias, besteek Jeremias edo profetaren bat. Jesusek orduan, eta zuek nor naizela diozue? Simon Pedrok erantzun zuen, zu Mesia zara, Jainko biziaren semea. Orduan Jesusek esan zion, zorionekoa zu, Simon Jonasen semea, hori ez bai duzu, ezur mamizko inork agertu, zeruko nire aitak baizik. Eta hau diotzut nik, zu Pedro zara, arkaitza, arkaitz horren gainean, eraikiko dut nik neure eliza, eta heriotzaren indarrak, eta herioaren indarrak ez zaizkio nagusituko. Zeruetako erreinuko giltzak emango dizkizut, zuk mundu honetan lotua, zeruan ere lotua geldituko da, eta zuk mundu honetan askatua, zeruan ere askatua. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. San Pedro apostoluaren gotzain aulkia, horren festa ospatzen dugu gaur elizan, eta festa honetan gogorazten deguna da, dudarikan gabe aita santuaren doaia, elizaren zat, Jesusek utzi ziguna. Hau da Pedro, harria, gaur Francisco dugu gure gotzaina, gure aita zaindua, Erromako gotzaina eta Eliza osoaren aita zaindua, eta aita zaindua gaur Francisco doai bada, guztiontzat eta Elizarentzat. Ze Jesusek berarengan promesa egin zuen, Eliza berarengan eraikia izango dela. Eta hor dagoela Eliza eraikia, eta hor daukala bere ziurtasuna.
Beraz, aita zainduaren alde otu hitz egiten dugu, beraren ganako maitasuna agertzen dugu horrela, eta horrek ematen digu baita ere, seguridadea handia, ez? Jakitea, aita zainduarengan jainkoa dagoela, eliza dagoela. San Ambrosiok esaten zuen bezala, latinez, ubi Petrus, ibi Ecclesia, ibi Deus. Esaten zuen, traduzitua, Pedro dagoen tokian, hau da, aita zaindua dagoen tokian, eliza dago, eta jainkoa dago. Aita zaindua dagoen tokian, eliza dago, eta jainkoa dago. Eta gaur guretzat, Francisco dagoen tokian, eliza dago, eta jainkoa dago. Berari beraz entzutea, bere alde otuitz egitea, hori da eliza, hori da hor dago jainkoa. Beraz, gure inguruan askotan gertatu daiteke, aita zainduaren ganako kritikak edo halako gauzak sortzea, eta eliza barnean ere gertatu daitezke olako gauzak, ez? Aita zainduaren kontrako iritsiak edo aita zainduaren kontrako jarrerak, dudarikan gabe horiek ez dira kristau eliza, kristau baten jarrera zuzenak. Kristau batek ezin dezake aita zainduaren kontra joan. Aita zaindua dago elizaren zerbitzura. Eta aita zainduak gauzak erakusten dituenean fede gauzetan eta moral gauzetan erakusten ditu zuzenki elizari, eta orduan ezin ditzazkegu inoiz dudan jarri. Gaur ikusti dugu nola Jesusek galdetzen duenean zuek nor naizela diozue. Eta apostolu guztien izenean Pedrok erantzuten du, zu Mesiasera, jainkoaren semea. Eta Jesusek esaten dio, hori ez dezu zeuk asmatu, hori Espiritu Santuak esan dizu. Eta Jesusek beraz hori garantizatzen digu gaur ere bai eta ziurtatzen digu. Aita zainduaren bidez, bere naia agertzera ematen digula. Egia agertzen digula, aita zainduak fedezko eta moralesko eta gauzak erakusten dizkigunean. Beraz, ezin dezakegu hori joiz dudan jarri. Hor daukagu gure fedea eta hor daukagu gure ziurtasuna beraz. Eta beraz, jakin behar dugu entzuten eta fideltasunean aita zainduak erakusten diguna jarraitzen. Eta aita zainduaren kontra jutea beraz, bere erakutzien kontra jutea edo da azken finean fede falta. Fede falta. Pentsatzea, neuk dakidala gehiago, elizak esaten dirana baino. Azken finean hori da fede falta izatea. Ez federik izatea, Jesusek esan zigunarekin. Nik jarriko dut, nik eliza ereikiko dut, harri honen gainean, aita zainduaren gainean, Pedroren gainean eta gaur Franciscoren gainean. Eta ez beste inuren gainean. Eta gainera zuri ematen dizkizut elizako giltzak. Zuk lotzen duzuna lotua dago, zuk askatzen dezuna askatua izango da. Autoridade hori ere, eginkizun hori ere, ematen dio aita zainduari beraz, guk hor izan behar dugu. Elizako parte izatean nahi baldin badegu, eta jainkoarekin bat izatean nahi baldin badegu. Beraz gaur, eskatzen dugu, aita zainduaren alde, Franciscoren alde, jainkoak eman diezaiola eta jarraitu diezaiola ematen Espiritu Santuaren doai eta indar hori eliza gidatzeko. Hala izan dadila.
Etzi gabe, eskatzen irakasten digu Jesusek egin diezaiogun otoitz jainkoari esanez. Zuzendu jauna gure oinak zure bidean. Zuzendu jauna gure oinak zure bidean. Zure Eliza, Francisco gure aita zaindua, gotzain guztien alde, zurrundua eta zaharkitua gelditu gabe, espirituari erantzunez etengabe eraberri dadin, Zuzendu jauna gure oinak zure bidean. Gurasoek seme alabei bizia eman eta ez ezik giza heldutasuna eta kristau nortasuna lantzeko ezibidea ere eskaintzen jakin dezaten, Zuzendu jauna gure oinak zure bidean. Munduko agintari eta arduradunek indarkeria eta armak bazterturik herri guztientzat bakea, ongi izatea eta bizikidetza zuzentasunaren bidetik bila dezaten, Zuzendu jauna gure oinak zure bidean. Benbilduak gaudenok ere zure seme alaba zintzo eta Jesusen jarraitzaile leial izaten asma dezagun, Zuzendu jauna gure oinak zure bidean. Iunpetatik argitara erakartzeko zeure seme Jesus bidali diguzun jainko aita ona, errukizak izkigu eta ez utzi zure bidetik alde gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekardizugun ogi hau. Lurraren indarra sortu hau segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna orain eta. Bedinkatua zu jauna zeru lurren jangoikoa zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekardizugun ardo hau matzundoaren indarrak eta gizona lana sortu hau segingo zaigu iko zorionaren edari. Bedinkatua zu jauna orain eta. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Begira jauna begionez, zure Elizaren otoitz eta emaitzei. Pedro Santua hartzein duela eta haren irakaspenari esker, sinismenean zintzo iraundezan eta betiko zorion lortu. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, norai eta beti guzuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ere korri. Zu betiko hartzain horrek ez duzu bertan behera usten zeure hartaldea. Baizik eta zeure babesbean zaintzen duzu beti zeure apostolu zantuen bidez, hauek zure semearen ordezkariak dira, zure hartaldeari hartzain eta zuzendari izateko emanak. Horregaitik aingeru eta goiengeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin zure aintzaren goratzarre hau, di eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurrak beteri dauzka zure diztirak. Osana, Osana, zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena.
Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta, du berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigar. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizilaren ogila eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Era berean, izango gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin, Francisco gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Alicia eta Iñaki, Maria Asunción, Carmeldarra, eta baita ere Imanol aldaregia, hilberri den gure Elizbarrutiko apaiza. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Era gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera, gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna.
Jaungoikoaren mildotzea, zukentzen zu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren mildotzea, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, Jaungoikoaren bildotza. Hona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko nahi. Jainko gizon eginari, agur ospe onespera. Ezkerrotoitz maitasuna, Jesu Kristo erregeri, ezkerrotoitz maitasuna. Mundu guztiak bete dezala, Jesu Kristoren legia. Mundu guztira heldu dadila, arek dakarren argia. Jainko gizon eginari, agur ospe onespena, Jesu Kristo erregeri, ezkerrotoitz maitasuna, Jesu Kristo erregeri, ezkerrotoitz maitasuna. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, Pedro apostolu santuaren jaia ospatzean, Kristoren gorputza eta odola eman dizkiguzu janari eta edari. Egizu orain salbagarri izan dugun harreman hau, izan dadila guretzat batasun eta bake sakramentu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela Jaungoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerra jainkoari. Zuzera gure ama, zu gure erregina, eguzkia bezin
alaitatze ginean. Andre Xamurreta guzti saltsua, zein ederra zaude, aldare horretan, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, ta nola zabaltzen dezun basoetan, zeru kolorien usai gozoa, zeru kolorien usai gozoa. Rosario Santu.